kirolaria eta kirolzalea. Horrela da Arrasate, eta horrelakoak dira bertako biztanleak. Hori dela eta, Arrasateko udalak, herrian kirola sustatzeko baldintza egokienak eskaini nahi dizkie bertakoei. Horretarako, Arrasateko udalak hausnarketa prozesu bat martxan jarri zuen, eta orain emaitzen berri eman nahi dizuegu bideo labur honen bitartez. Kirol klubek, kiroldegiaren erabiltzaileek zein herritarrek hartu dute parte prozesuan. Ia 500 herritarren ekarpenak jaso dira prestatutako galdetegi baten bitartez. Herritarrek sare ereduan sortutako kirol instalazioak nahi dituzte, Musakolako kiroldegi berri bat eginez, eta Iturripeko kiroldegia berriztuz eta handituz. Horrela, herriko kirol azpiegituren mapa osatzeko hiru mailatan antolatutako prozesu bat prestatu da. 1. Musakolako kiroldegia berria egingo da, kanpoko zein barruko igerilekuak hartuz. 2. Iturripe berritu eta handitu egingo da, gune modernoak eskainiz, kanpoko zein barruko espazioak egokituz. 3. Ikastetxe ezberdinetako instalakuntzak berrituko dira, eta kirolgune gabeko uztune batzuetan lokalutxak erabiliko dira kirolgune bilakatzeko. Obrei dagokienez, hauek planifikatu egin dira erabiltzailei aukerak eskaintzeko obrek dirauten bitartean. Iturripe berriztuko da lehenik. Ondoren Musakolako kiroldegia berria egingo da, utxetik hasita eraikin berri bat eginez. Obra hauek gauzatzen diren bitartean, Iturripeko kiroldegi berria erabilgarri egongo da, eta Bailarako udalekin adostuko da euren kiroldegiak erabiltzea. Ikastetxeetako kirolguneak berritu, uharkape eta lokal utxen egokitzapena egingo da prozesu guztian zehar. Horrela, instalazio hauek ere erabilgarri egongo dira Musakola berria egiten den bitartean. Udalak duen zero zor egoerak ahalbidetzen du kirol azpiegituren mapa berriari beldurgabe ekitea. Baliatu dezagun aukera instalazio modernoak izateko. Mapa berri hau, herritik eta herriarentzat sortzen ari da. Eta honen gaineko iradokizunik izanez gero, pozik irakurriak izango dira kirol azpiegituren mapa abildua arrasate.eu helbidean. Guztion artean, Arrasateko herria kirolaria eta kirolzalea izaten jarraitu dezan.